Eramat pare bat urte, ekarri zutenetik, Frantziatik estraditatu zutenetik Estatu Espainolera, Soton izan zen lehenengo bisita, eta ikusi duguna, behar izan duguna behaekin da, oso nahaste psikologiko larria daukala, gehien bat eraginduta bizi izan duen baldintzengatik, gehien bat Frantzian nola tratatu duten, ze nolako maltratua egin dioten gartzeletan, eta kunda pila bat egin zioten urtebeten, 15 kasi gartzela egon zen urtebete horretan. Zigor pila bat ere aplikatu diote txuxi, eta oso zigor bortitzak izan dienak, kunda guztietara amordazatua bezala eta estalita eramaten zuten, esposatuta, eutxita kamila batia, bereziki isolamendu bortitza izan duelako. Berez isolamendua bada gartzelak erabiltzen duen zigor mota bat, baina isolamenduak badia puntualki egiten dien zigorra, zerbait norma bat hausten duzunean, olako borrokaldi bat egiten dutenean, aplikatzen diete horrelako zigorra, isolatzen dituzte, baina berez nazio batuak esaten du 72 orduko baina isolamendu gehiago bat, tarte hori behin pasataia tortura batean bilakatzen dela zigor mota hori, Txusen kasuan 5 urte izan dira, isolatuta egon dena, ikaragarria denbora da, oso luzatu diote zigorra, eta 5 urte isolatuta Frantzian hizkuntza jakin barik, bisita oso gutxi izan da, diotelako baimendu ere lagunen bisitarik ez ezer, bakarrik familiarekin egiten zituen bisak eta bere emaztearekin, baina oso gutxi izan dira ere, 1000 eta piko kilometrotara zeolako, eta horrek bakigu dispertsioak ze oztopo jartzen dituen gainez. Eta orduan hortik hasi zen pixkat bere nahaste psikotikoa garatzen. Nahaste psikotiko bat berez paranoietan dago oinarrituta, eta paranoiak badia asko zerikusia dakatenak mesfidantzarekin, jazartua sentitzearekin edo pertsekuzio batean egotearekin. Hori kanpoan izaten bada, errezago da lantzea eta tratatzea horrelako gaixotasun bat, baina horrelako medio batean, gartzela bezalako medio batean berez, mesfidantza handia dagoen leku batean, jazarpen handia suposatu dion leku batean, eta etengabeko zigor horiek jasaten duenean, paranoia horiek ere bilakatzen dira zure mundua. Zerikusia handia duelako bizitzen ari zaren errealitatearekin. Orduan azkenean gertatu zitzaiona txuxi zen momentu batean tope egin zula, ezin zula aguantatu, bere burua ere ezin izan zuela kontrolatu, eta saiakera bat egin zuen, zainak mostearen bitartez, ez da hain argi bere buruaz beste egin nahi zuenik, ala ihes egin nahi zuen, izaten nahi zuen jasarpenengatik pentsatuta norbait kalte egingo ziola. Hortik oso gutxira trasladatu egin zuten, Sotora, eta ordutik gabiltza etengabeko borroka batean gartzelekin ez diote asistentzia egoki bat ematen. Berari bezala beste 11 presoei, daukagun arazo larriena gartzelan da asistentziarik ez dela betetzen. Adibidez, tratamenduak ez diete ematen badiete ere batzutan pilula batzuk ematen dizkiete eta ez dakit ez da zer dien hartzen dituzten pilula horiek. Froga pila bat behar izaten dira eta ez diete egiten beharreko frogak, orduan ere diagnostikoak ez daude egokituak, ez dira diagnostiko onak. Askotan luzatu egiten diote ikaragarri behar dituzten frogak edo ebakuntzak, pertsona bat egon daiteke 2 urtez ebakuntza baten zait, eta heltzen deneako momentua agian ez da hasieran behar zuen ebakuntza mota hori, baizik eta bikoiztu egin da arazoa eta beste ebakuntza mota bat behar du. Txusen kasuan, aramagu urte eta erdi eskaner bat eskatzen eta ez diote ateatzen eskanerra egiteko, epaileak berak ere esan du ez diola ateako,
baina aldi berean eskatzen dute 2 hilabetero informeak egitea abernola dagoen eta jarraipen horri estuki egiteko, horrek ere esan nahi du beraiek arduratuta daudela, baina oso politikoa krudela erabiltzen ari dute berarekin, badakitelako zenolako gaixotasuna duen, ez diotelako ematen behar duen tratamendua, ez diotelako egiten behar dituen frogak, eta mantentzen ari dute gaixo bat ilegalki gartzelan. Pasadia, adibidez, 9 pertsonekin pasa egin zen gaixotasun fisikoa zekatenak, baina inasistentzia horrengatik eta tratamendu eza horrengatik azkenean gaixotasun psikologiko bat ere garatu dutenak, ez? Gerta da ere oso errez sendatu daiteken gaixotasun bat, inasistentzia horrengatik kronifikatzea eta ja senda ezina bilakatzea, hori 3 pertsonekin ere gertatu zaigu, ez? Gaixotasun fisikoak egia da tratamendurako errezagoak izan daitezkela, diote errezagoak, ospitaleko zita batekin, froga batzukin eta tratamendu egoki batekin gehienak sendatu edo kontrolatu daitezke. Gaixotasun psikologikoetan ari garenean askoz zailagoa da eta oztopo askoz gehiago ditugu. Alde batetik, gartzelan bertan ezin dutelako gaixotasun psikologiko horri aurre egin bertako psikologo edo psikiatrakin, mesfidantzarengatik gehien bat, azkenean lankideak dira, sistema baten barruan daudenak, eta beraien hartu emana ez da egokiena prozesu terapeutiko bat eramateko, ezinbestekoa da konfiantza izatea. Baina guk hartzen ditugunean ere kasuak oso zaila daukagu benetako prozesu terapeutiko bat eramatea, aplikatzen dizkiguten neurriak ere guztiz eskubide urrak eta pila bat suposatzen dutelako, ezin dugu euskeraz hitz egin, pertsona bat daukagu presente gutxi gora bera hemen, metro erdi batea, dana entzuten, eta interbenituta dago saioa ere, orduan, presoarentzat, ezin du hitz egin, askatasunaz zurekin, agian ez dizu kontatzen ere beharreko guztiak beldurra duelako gero informazio horrekin zer egin dezaketen edo zerrez, edo nola manipulatu dezaketen ere presoa gaixotasun hori erabilita, ez? Orduan egia esan da, gure lana bai asko da jarraipenekoa, eta beraiekin egon, eta pixka bat ikusi nola dauden, eta saiatu gartzelekin eta bertan dauden lankide, osasungintzako lankideekin, hartu eman normalizatu bat izatea, eta pixka eta ados egotea tratamenduarekin, eta egin behar dutenekin, baina egia da askotan ezinezkoa bilakatzen dela, eta oso zaila horrelako tratamendu bat, egoki bat ematea beraiei. Egun badaude 15 preso gaixo zerrenda larrian, orain berriki egin dugun gaixoen zerrendan, eta berriki ere azalduko duguna. Gutxi gora bera suposatzen du kolektiboaren 25% gaixotasun bat badaukala, bai fisikoa baita psikologikoa, eta horietatik 6% oso larria da daukaten gaixotasuna. Momentu honetan, niretzat premiazkoa iruditzen zait eskubide hori berreskuratzea, beste hainbat ditugu berreskuratzeke, baina hori oso basikoa eta oso minimoetan oinarritzen den bat da, eta pixkat ere kontzientzia hori hartzea, nola bizi dezaken preso bat gaixorik egonda horrelako neurriekin bere gaixotasuna barruan, bere ze ezintasuna suposatzen dion, ze antxietatea suposatzen dion, etengabeko krudeltasun hori bizi beharrak, eta sentitzea ez dizutela kasu egiten sikiera gaixorik zaudenean ere, horrek asko markatu dezake, bai presoa baita familia ere, eta impotentzia ikaragarria sortu dezake, jendartean eta gure herrian berez. Momentuan, ni uste dut daukagun borrokarik importantena agian hau da, preso guzti horiek legala den bezala eta dagokien eskubide guztien jabe etxean egotea. Etxean egotea eta hor
tratamendu egoki eta estu bat eta jarraipen estu bat izateko aukera izatea. Denbora luzez mantentzen badia horrelako egoerak eta horrelako inasistentziak, gaixotasun horiek ere okerragora joko dute, kronifikatu egingo dira, beste gaixotasun batzuk eragin dezakete, eta azkenean sumaixige bat da, non gero eta zailagoa da tratamenduak eta benetan sendatzea, daukaten gaixotasun horiek. Hoberena, idealena da legea betetzea eta beraiek etxean egotea, hori izan behar da konponbiderik naturalena, berez. Eta hori ez dagoen bitartean, bai saiatzea, behintzat eskubide batzuk errespetatzea, psikologikoki konfidentzialtasuna eta intimitate eskubidea errespetatzea, gure bisitak egiten ditugunean, hango medikuak ere kontzientziatzea medikuak direla eta segurtasun neurriak inoiz ezin direla egon behar medikuen gainetik. Hor mantentzen diren bitartean behintzat asistentzia egoki bat izatea eta tratamendu bat izatea. Egun oraindik ez dakatena. Eta horretaz gain, noski, helburua izan behar da preso horiek etxean egotea. Beste mundu bat. Zuk ezin dezakezuna kasi ezer erabaki. Guztiz menperatzailea den sistema baten barruan egokitu behar izatea. Dena kontrolpean dakazula. Gauza txiki-txikietatik handietenara joz. Identitate afektiboa, adibidez, o sexuala, noa kondizionatu dezaken zure bizitza esparru guztiak, errealitatearekin daukasun deskonexio guzti hori, kontrol hori eragiten duen buruan zintasun guzti horiek eta impotentzia guzti horiek eta zentzu pila baten galera. Azkenean, zure gizatasun guztia suntzitzea eramaten duen estrategiak eta neurriak aplikatzen dituzte kartzeletan eta guztiak daude diseinatutak gizatasun hori suntzitzeko, bai elikaduran, bai ordutegian, bai kundetan, bakoitza badauka bere helburu zehatza, suntzitze prozesu horretan, eta pertsonaren arabera ere da eragina mota, eta batzuengan bagian resistentzia gehiago daukate, beste batzuk ez, baina argi dago efektu guzti horiek, efektu psikologiko guzti horiek eta zelako eragina izan dezaken horrelako medio batean bizitzeak, deitu albazaio bizitza horri ere, luzatzean denboran azkenean, zu bilakatzen zara pertsona batengan, non zure bizitzaren erdia horrelako medio batean bizi izan duzun, ez da bakarrik orduan daukazun eragin guztiak, kartzelan egon daukazun eragin guztiak, baizik eta horiek gero zure ganatuta nola demontre egiten diozun aurre geroko errealitateari, beste mundu honi nola egokitzen zara behin ja zentzu eta galera eta efektu guzti horiek jasan dituzunean. Eta agian hor dago gure egin behar ere importantena, pixkat bi mundu hauen arteko zubia ondo eraiki, ondo komunikatu gure artean, ondo empatizatu, saiatu ulertzen zertarako egiten dituzten guztiak, eta saiatu horiei buelta ematen, badakit oso zaila dela, baina ni uste dut zubi hori eraikitzeko guztiak badaukagula zer egiterik, sikiera bestearen paperean jarrita.